dizuegu. Espero dugu gustatzea. Lehenengo elkarrizketa. Kaixo jaun Andreok, gaur Bela eta Ilarramendi dugu hemen. Ze modu zaudete? Ondo, golak sartzea gustatu zaigu. Baina partida irabazi duzue. Bai, oso ondo pasa dugu Ronaldo matxakatzen. Noiz da zuen hurrengo partidoa? Apirilak 18 ostean dugu Barcelonaren aurka. Zein uste duzu izango dela emaitza? 4-0 irabaziko dugu, noski. Bueno, hori ikusiko dugu. Bai, bitartean entrenatu beharko dugu. Eta deskantzatu pizka bat ere. Hau izan da gaurkoz dena. Laster arte. Zuri zuren arte. Bigarren elkarrizketa. Kaixo jaun Andreok, gaur munduko dantzariko berena dugu hemen. Gustatu zaizu abestiak grabatzea? Bai, esko gustatu zait. Eta interpretatzea? Ere, oso ezazen. Pausa demonstrazio bat egin dezakezu? Bai. Oso polita da, baina zaila dirudi. Asko entzaiatu alduzu. Txikitatik baletita gimnasia ritmikoa hasi nintzen egiten. Orduan, urte mordoa duzu dantzat. Bai. Espero dut hemendik aurrera ondo ibiltzea. Mila esker, agur. Eskerrik asko zuri gonbidapenagatik. Agur.